lan erdiak baino gehiago alko bendazen egin zituen Hernanik. 20 puntuko aldea lortu izanak, lasaitasun pixka bat ematen zion. Festa landaren borobiltzea falta zitzaion, eta nahi adinako dizdire izanez bazuen ere denboraldiko helburua beteta gustora asko egon litezke Hernaniko mutilak. Bete-betean asmatu ezpazuen ere eta lehenengo kolpea alkobendasek eman, Hernaniri intentzio eta gogo gehiago ikusi zitzaizkion talde madrildarrari baino. Ez dakit markatu duen, ez? Igual relajatu gehiatea geha ez da. Gaur agresia de jarri keio jarri noren duen, hasiera hasieratik ja partida likidatzeko, baina ez dugu jarri eta ez dugu asmatu. No, ez dakit, gaur txegu ez erratea, ez errez, eta azkenean ba, nahi baino justugu, baina bueno, gutxinean alde handia genuen handikan, da horrekin jolastu dugu, jakin dugu pixka mantentzen, da gustoa. Bai, azkenean alde ondila zen, behiek etorri bat zuten dena ematea, eta gu pixkat igual horretik anotxio batea geha, ba, azkenean aldia genulako, eta azkenean boiz, gu bakarrikan komplikatu da. Franco Anastasik, hirugarren lerrokoak, lortu zuen entxegua, zeigarren minutuan alkomendazen alde, Ati Fernandezek gauzatu zuen agetako ostikoa, zazpi eta huts aurreratu zen alkomendaz. Baina, gutxira etorri zen Hernaniren erantzuna, Jokin Esnalek lortu zuen entxegua txoko-txokoan. Ordurarte, amestutako gidoia betetzen ari zen alkobendasentzat, baina madrildarrek ez zuten aparteko apusturik egin. Eta jakina, denbora Hernaniarren alde zihoan. Indarka eta joku baino gogo gehiagorekin Hernanik partiduan sartuta jarraitzen zuen. Ikusgarritasun aldetik etzela, demoraldiko partidarik onena garbi zegoen, eta alkobendasak ere etzuen beste munduko ezeregin. Denbora agortzen ari zitzaion eta hiru entxegu lortu beharra karga handia izan zen madrildarrentzat. Presioan gutxienez asmatu zuen Hernanik, eta hori nahikoa izan zuen alkobendasen saio apurrak ezerezean usteko. Iaz, alkobendaz, Madrilen mendean hartuta lortu zuen igoera Hernanik, eta bitxia baina promozioan aurten mailari eustea lortu du landaren ez, baizik eta alkobendazen lortutako garaipen eta puntu sortari esker. Eta alkobendazena ere bitxia da, Santanderren aurka igotzeko aukera izan, eta etxeko partidua galdu eta kanpoan irabazi zuen, Hernaniren aurkako lehian bezalaxe. Ez ziren asko aldatu gauzak bigarren zatian. Saiatu arren, jokaldiak borobildu ezin da ibili zen Hernani. Zaleak gustora utziko zituen entseguaren bila, poeta suaritu ziren, Polidori eta Iraolaren mutilak. Partidu amaitzeko ordu laurden falta zela bazterrak nahasteko aukera izan zuen Madrilgo taldeak. Libiu Fertu Arroinak madrildarren aldeko bigarren entsegua lortu zuen, baina horretan geratu zen. Bazterrak nahazte gutxean. Gu mantendu dugu, nik uste denba guztin igualtxu haitu gehala. Bagenekin aldi genula, hori administratzen jakin dugu, eta bai, egila esan pixkat ez dute azkeneko entxegu horrekin, baina bueno, gu geutxi dugu, eta beste urte ez gora jarraituko dugu. Alaxera bai, boste eta malau galdu arren, Hernanik orezko maian jarraituko du, eta meritua du, fitxaketarik ez egitea izan zen bere apustua. Ez da erraza izan, hasiera onak iragartzen zuenaren kontra larri bili baita Hernani tartean, baina helburua bete egin du eta Arrobiko gazte ugari sartuta gainera hegoaldeko maila gorenean lehiatu den 15eko horretan. Landareko festa gozoagoa egingo zuen ikuskizuna falta izan zitzaion partidari. Ez berak ez bujarri, ez gutxula jarriko bagenekin, ez? Hango partidan gauzak entzuten. Eta gaur ba hola hau bukatzeko da ospatzeko ba guk jarri berden bide bai, ezta eta ez dugu jarri. Azkenian helburua san salbatzea, salbatu dugu. Talde hortatik pozik, ezta. Baina hola bukatzea ez gendu nahi. Bai, agenekin ingurri izango zala, hasierakoa pixkat da ilusioagatik eta betik angentozen dena irabaztetik, eta horre bultzada horrek lagundu zigun, baina argi zegoen, gero luzien izango zala, eta azkenean ikusi da ez, azken aurrena gatu da, justu, baina utxi dio. Ten juvenil lexente sartu izkiu, altzatik jendia dator, lau bai joste, baina goi, bueno, ez da ez bizitza da, ez da. Tokatzea, bajutia eta beste batzu sartzea. Gure lan nahi da, gu esen dugu beste lan ekin, eta horrekin guaz. Zarrak, ba, honi, ja, erabaki hartu dute ustekoa,
Gutxinia lehenengo mainan utzi dute taldea, eta bai, azkutikan juvenilak datoz, oso fuerte jokatzen dute, eta guk ere argi bilibarko du, bestela postuak enduko dut.